guk aldizkaria jasotzen genuen, orduan hori ba erabaki genuen jarraipen bat emateko eta ba bazkidea egitea. Ba, azkenean euskal kultura eta sustatzeko modu ona delako eta momentu honetan ba bakarra Gasteizen gutxienez. Dexente esatu erabiltzen dugu, aldatu inditugu iturak eta gaur egun ba, bi seme dauzkagunez, ba, gehien bat asteburutan biratzen dugu eta asteburutan zer dagoen umentzako. Kontzertuak, antzerkiak, holako atalak ba, familian egiteko edo umekin egiteko. Euskara paperean ez alduzu nahi, arabarrok argi dugu gu bai bai bai. Jarri zure aldea eta arte hartu asteroko kimuari.